Rosenen Ismael da nere izena. Kantatuaz bizitan kantu zilna izena. Zumarragara... Liburu bat daukate eskuartean, liburuaren izena Biomundo, egilearen izena Jon Maia. Eta Jon Maia gurekin dago. Kaixo, Jon, zemuz? Kaixo, oso ondo. Ba, liburua eskuetan daukagula, lehen galdera derrigorrezkoa da. Jon, non dago Riomundo? Riomundo dago Albaceten, eta Segura eta Cazorlako oianaren buelta hortan. Eta urjauzi bat da, urjauzi izugarri bat. Nera itona jaio zen Riomundoren buelta hortan, oso hurbileko herri txiki batean, Villaverde de Guadalimar izeneko herri batean, eta iruditu zitzaidan ba, oso izen egokia zela Riomundo, batez ere ibaia eta munduak uztartzen dituen izen bat delako, eta izan daitekelako emigrante baten metafora egokia, ez da? Ibaiek lurraldeak zeharkatzen dituzte, munduan zehar ibiltzen dira, leku batean jaio eta itsasoan bukatu, eta horregaitik iruditu zitzaidan izen egokia. Dena den Riomundo izan ziteken munduko beste edozein leku baztertu, ez da? Handik gatoz emigrante familia asko. Bertso txapelketa baten finalean zure abuelo bat aipatu zenuen, Jon, eta jende guztia txundituta geratu zen. Ezaiguzu, nor zen abuelori? Nolakoa zen abuelori? Abuelo zen Pedro Senen Ismael Soria izeneko gizon bat, Albaceteko herri txiki batean jaio zena, gerran parte hartu zuena republikanoen bandoan eta gerra galdu zuen. Gero kartzelean egon zen, handik atera zen, eta Extremaduran bizitzen jarri zen, gure abuela han ezagututa, han jaio ziren beraien semealabak, gure aita eta gure ama eta gure izeko osabak, eta han ere ba gerrako galtzaile izanik, han ezin bizita, miseriatik eta iresi ba Euskal Herrira etorri behar izan zuten. Gure abuelok ekarri zuen Albaceten hasi zen kontzientzia hura, kontzientzia libertario bat ekarri zuen Euskal Herrira berarekin, eta hemen ere ba Frankoren garai hartan ba zapalduak ziren bandoan ezarri zen, euskaldunen bandoan, hemengo hizkuntza zapaldua zegoen, hemengo identitatea, Albaceten beraiek zeuden bezalaxe. Horregaitik era natural batean ba hemen ere euskaldunekin jarri zen, edo behintzat jarrera integratzaile bat izan zuen. Kontzientzia horri esker uste dut garela beraien ilobak, ba gaur egun euskaldunak. Ni naiz lehenengo euskalduna gure familian, eta nere atzeti datoz nere lenguzu lenguzinak. Nik uste dut gu euskaldunak garela Albaceten hasten den ari luze bati esker, Albaceten hasten den historia bati esker, historia koherente bati esker garela orain euskaldun, eta ni ere bersolaria naiz, ba, Albaceten hasten den bide bati esker. Hori da ni sentitzen dudana. Galtzaileak, gerra kontuak, galtzaileak aipatu dituzu. Inoiz entzun dizugu, Jon, etorkin guztiak, emigrante guztiak, galtzaileak direla. Egia alda hori? Nik irakurri nuen Bertolt Brechtzen poema bat. Askotan uste dugu literaturak ez duela ezertarako balio, edo besterik gabe entretenigarri bezala bakarri balio duela, baina poema hark aldatu zidan niri nire familiarekiko ikuspegia. Poemak esaten zuen bere gogoaren kontra, bere nahiaren kontra, bere herria, bere familia, bere kultura, bere lagunak ustera behartuta dagoen persona ez dela soilik emigrantea, desterratua da. Berak ez zuen nahi, behartua egonda hori dena utzi eta leku berri batera joatera, ez da. Deno maite dugu gure lurra, ez bakarrik euskaldunok. Eta deno dugu sentimentu bat jaio garen lurrarekiko.
haiek ez zuten utzi nahi maite zuten lurra, baina behartuta egon ziren. Horregaitik ez dira soilik emigranteak, desterratua dira, ez da? Nik horrela ikusten ditut, estatu espainoletik etorri ziren milaka eta milaka emigrante, desterratu bezala, eta galtzaile esaten dut, ba, asko eta asko gerrako galtzailea zirelako ere bai, ez da? Eta galtzaileak miseria izan zuen gerra ostean, izan zuen mehatxua, eta izan zuen etorkizun gabeko, esperantzari gabeko etorkizun bat, ez da? Horregaitik esaten dut emigrante asko galtzailea direla, galdu dute bere lurrarekiko lotura, ez da? Eta asmatu behar izan dute eta eraiki behar izan dute lotura berri bat, lur berri batekin. Hori ez da erreza. Senideak beraz, kanpokoak dituzu, Jon, eta zuzeu, Urretxun jaio zinen, eta txikitatik ikastolan hasi zinen. Beraz, esan liteke, beti bi kulturatan hasi eta ez zinela, ez da? Bai, beti bizi izan ditut bi kultura hoiek eta bi mundu hoiek nigan, nahiko modu naturalean. Aldiz nere inguruan beti entzuten nuen, ba, koreano, mantxurriano, belarri motx, eta ezurbeltz, eta maketo, eta kontzeptu hoiek guztiak, ez da? Nik ere erabiltzen nituen kontzeptu hoiek, ba, nere ingurune euskaldun hartan. Baina beti sentitzen nuen gero kontraesan bat, ez da? Karo, jende hori guztia, koreano, mantxurriano, maketo hoiek nere gurasoa dira, nere abuelo eta nere abuela dira, nere izeko eta nere osaba dira. Nik ez ditut inoiz kontran ikusi bi munduak. Nik badakit euskal gizartean neurri handi batean bereiztuta dagola bi komunitateetan. Komunitate euskalduna eta komunitate ez euskalduna. Bereiztuta geratu ginen, etorri ziren emigranteetako asko euskalduntasunetik kanpo geratu ziren. Nik ez ditut inoiz kontran ikusi bi munduak, biak oso modu naturalean bizi izan ditudalako. Eta biak sentitzen ditut neurea direla, bi kulturak, nera abuelo eta nera abuelaren kultura hori, albazeteinoa, estremeinoa, hizkuntza hori, hitz egiteko modu hoiek, pentsamentu hoiek, nere baitan daude baitare. Baina ez ditut ikusten nere euskalduntasunaren kin burrukan ero nere euskalduntasunaren kontra, ez da? Nik uste dut, etorri ziren hoietako askoren seme alabak eta bilobak gaur egun euskaldunak garela. Horrek demostratzen du, ez direla kontran dauden bi mundu. Seme alaba hoiek, emigrante maketo belarri motxaien, seme alaba eta biloba euskaldunok, denok egiten dugu zubi bat, bi kultura eta bi mundu hoien artean. Eta hori ba, oso pozgarria da, ez da. Beste zubi asko ez ditugu eraiki, baina guk era naturalean zubi bat osatzen dugu, seme alaba euskaldun hoiek. Jon Maia mutikoa pizkanaka-pizkanaka koskortu, bertso eskolan hasi, eta denborarekin, denboraren poderioz, goi mailako bertsolaria bihurtu zaigu. Hori guztia euskaldun berria izan da gainera, Jon? Bai, bueno, ez da besterik, prozesu natural horren azken ondorioa da, ez da? Nere gurasoek erabaki zuten ni euskalduna izatea, nik ez nuen erabaki. Ikastolara bidali ninduten, eta, bueno, ba, euskeraz nahiko gaizki hitz egitetik ama hizkuntza gaztelera nuelako, ba, poliki-poliki, euskeraz trebatzen joan naiz, eta hori da nere hizkuntza, ez da? Gaur egun espresatzeko dudan kodigorik egokiena niretzat euskera da, eta hori landuz, ba, iritsi naiz bertsolari izatera. Jende askok, ba, etzuen pentsatuko noizbait mantxurriano batzuen semea bertsolaria izango zenik, baina nik espero dut laizter ikusiko ditugula afrikar jatorrikoak bersotan, txinatar jatorrikoak bersotan, eta hori izango da adibide bat, ba, gure euskera normalizatzen ari dela, eta euskaldunok ere
prejuizio gutxiago ditugula, errezelo gutxiago ditugula eta mundu aurra zabali gaudela, ezta? Beste kontu batera igarota joan, galdera hause egin nahi dizugu. Zure ustez, hizkuntzak ibaiak bezalakoak dira? Bai, bai noski, bai, hizkuntzak beti bizirik dagoen zerbait da, beti bide bat aurrera eramaten duena, baina beti ur berriarekin eta noski ibaia direla, ez da? Eta hizkuntzaren ibai hortara murgiltzen bazara, sartzen bazara, ba, eramango zaitu itsaso berri batera. Eta hori da hizkuntza bat. Hizkuntza bat, nere ustez, zalantzari gabe, ingurune batera egokitzeko edo integratzeko biderik zuzenena da. Hizkuntza ez da oztopo eta ez da traba bat. Kontrakoa da, hizkuntza da sarrerako bide bat. Kultura batera, herri batera sartzeko biderik zuzenena. Hizkuntzaren ibai hortan sartzen bazara, sartuko zara mundu berri hortara eta itsaso berri hortara. Eta horregaiti da hizkuntza dagoenik eta biderik garbiena eta integratzaileena. Hizkuntza dira ibaiak itsaso berrietara iristeko. Eta hizkuntza hortara murgiltzen bazara bakarrik ezagutuko duzu itsaso berri hori. Hori da nik uste dudana. Zeure eskarmentutik, zeure esperientziatik, Jon, ze aholku emango zenieke Bilbo Handiko euskara ikaslei? Ba, aholkuak ematea, ba, ez dakit ez da nire fuertea, baina esango nieke lehen esan dudana. Ez duten modu errezagorik aurkituko euskal mundua ezagutzeko eta euskal herria ulertzeko eta bizitza beste prisma batetik ere ezagutzeko eta bere ikuspegia aberasteko, ez duten modu errezagorik aurkituko euskera ikastea baino. Euskera da aberastasuna, euskera da pluralitate hori, elebidun izatea edo hiru hizkuntza jakitea. Euskerak ematen dizu bide bat gehiago, kodigo bat gehiago. Euskera neretzat betaurreko batzuren modukoa da. Nik mundua ikusten dut euskeraz. Nik ikusten dut mendia, ez dut ikusten montaña. Ikusten dut itsasoa, ez dut ikusten mar. Sentitzen dut maite nauela, ez dut sentitzen mekiere. Sentitzeko modu berriak, ikusteko modu berria dira. Bestea badaukagu, bestea badugu, askok eta askok etxetik daukagu bestea. Eta hor dago gure barruan, euskerak bat gehiago emango digu. Mundua ikusteko betaurreko berri batzuk. Eta zer politagoa eta estimulanteagoa hori baino bizitzan, ez da? Daukagunarekin konformatu gabe, zerbait berria, hain importantea, zugan horrelako berritasun bat eta iraultza bat egingo duena zure barruan, ez da? Hizkuntza berri bat. Ikasten ari denak niri inbidia ematen dit. Ze dago abentura berri baten ateetan, ez da? Eta dago mundu berri baten ateetan. Guk baditugu ja mundu hoiek, euskeraren munduak, ez da? Baina ikasten ari dena orain sartzera doa, orain deskubritzera doa mundu handi eta berri hori, ez da? Eta horrek ematen diti inbidia punto bat, ba, bere bizitzan gauza importante baten atarian dagoelako euskara ikasten ari dena. Eta hori ba, izugarria da, ez da? Persona batentzat, ba, oraindik horrelako abentura berrien eta aukera berrien aurrean egotea ja edade batekin. Bartzolaria zaitugu, ezin dugu ahaztu eta zuretzako trantzia izan daitekeen arren eta astuasuna izan daitekeen arren, bertsotan jarri nahi zaitugu. Imagina ezazu, euskara ikasle askoren aurrean zaudela, Jon, eta bertso bat eureri,
berso bat botatzeko eskatu nahi dizugu, atrebentzia handiegia ez bada. Bai, irratian isiluneak ez dira polita geratzen, eta mikrofon aurra, baina tita egingo dugu. Euskara ikasleak ez aldaude lasai. Gramatika omen da buruaren etxai, baina sartu ibaian, sartu denak lasai. Itxasoa handi eta eder bat dago zai, tralai lararai lararai, eder bat dago zai. Ezkerrik asko. Kantatuaz bizitan, kantu zil naizena.